Orain, Gmailetik EHUko kontuarekin posta bidaltzeko jarraitu beharreko pausoak azalduko ditugu. Zure kontuaren barruan zaudela, joan ezarpenak atalera eta hor barruan zaudela sakatu kontuak eta inportazioa erlaitzean. Bilatu bidali mezua honela esaten duen tokia eta ondoan dagoen gehitu daukazun beste helbide elektroniko bat esteka zapaldu. Leiho berri bat irekiko zaizu bi testu eremurekin. Lehenengoa beteta egongo da, kontuaren izenarekin, eta bigarrena zeuk bete beharko duzu. Zure EHUko kontua bertan idatziz. Hori egin ondoren, sakatu hurrengo mezua eta hurrengo urratsean ere berdin egin. Hor agertzen den konfigurazioa egokia baita. Konfirmazio mezu bat agertuko zaizu. Sakatu, bidali baieztapena botoia. Horren bidez, berbideraketa eginez baduzu, posta mezu bat bidali zaizu zure EHU posta kontura. Edo bestela, zure beste helbide horretara. Hala ere, baliteke mezua berehala ez agertzea. Orain, bi aukera daude. Mezu horretan agertzen den esteka zapaltzea, honen bidez prozesua amaituko da, edo hor dagoen baieztapen kodea Gmaileko leihoan kopiatzea. Biak baliokideak dira. Prozesua amaitzean, Gmailetik mezu bat bidaltzean igorlea aukera egongo da. Mezua zein konturekin bidali nahi duzun adierazteko.